guztioi, mutilak eta neskak, zelan? Gaurko ikasgaian, Rogelia Dortokak eta nik gogoratuko dugu nola mugitzen diren piezak, bai? Eta piezen balorea. Eta horrez gain, ikasgai honetan, ikasiko duzue bi mugimendu berez. Koronazioa eta errokea, bai? Prest zaudete? Bagoaz. Lehenengo eta behin, txikienak, peoiak. Zenbat peoi daude guztira taulan, egoera honetan. Zenbat? 5, bai? 4 peoi beltzak eta 1 zuria. Oso ondo. Nola mugitzen dira? Hasieran 2 urrats egin dezakete, bai? Baina, banan. Gero, orduan, beltzaren txanda bada, kasu honetan da zurien txanda, baina beltzaren txanda bada, bai? Banan, bai? Banan. Baina, jateko orduan desberdina da, bai? Orain, peoi batez, bai? Jango duzue erregina zuria. Pentsa ezazue. Nola jango dugu erregina zuria? Bai, diagonalean, ikus ezazue, diagonalean jango dugu erregina zuria. Orduan, normalean, beti aurrerantz, baina jateko orduan, diagonalean, mugitzen dira peoiak. Peoi bakoitza, puntu bat balio du, bai? Baina oso berezia da. Eta gero ikusiko dugu zergatik, koronazioa. Beste pieza bat, zaldia. Zaldia, jauzi egin dezake. Jauzi egin, bai? Zuk, jauzi egin dezakezuz? Rogelia ezin du jauzi egin. Rogeliak ezin du. Lastima. Orduan, jauzi egin, eta adibidez, ez dago zaldi beltzik, baina zaldi zuria. Ikus ezazue, nola mugitzen den? Ele gizan, bai? Eta orain, beste ele bat, oso ondo. Eta berriro da zuriaren txanda. Nola jango duzue erregina beltza zaldiaz? Pentsa ezazue, zuriaren txanda da, nola jango duzue erregina beltza zaldiaz. Mugimendu zuzena da, hau, bai? Elegizan mugitzen da zaldia eta jango du erregina. Zenbat balio du erregina? Erreginak zenbat balio du? 9 puntu, bai? Adituen esaten dutenez 9 puntu baliagarriak dira. Oso ondo. Zaldiak eta alfilak 3 puntu. Eta nortzu dira alfilak? Gogora ezazue? Alfila, adibidez, da hau, ba? Hau da alfila beltza. Eta beti diagonalean mugitzen dira. Noski, orain, zurien txanda da, baina berriro tokatuko bazaio beltzari, orain, nola jango duzue zaldi zuria, alfilaz. Pentsa ezazue. Esan dut diagonalean mugitzen dela alfila. Nola jango duzue zaldia? Diagonalean. Oso ondo, hau da mugimendu zuzena. Bai? Jateko diagonalean. Eta mugitzeko ere diagonalean. Bai? Oso ondo. Beste pieza bat, dorrea. Dorreak 5 puntu balio du, bai? Eta kasu honetan, zutabean, noski, zutabean, eta ilaran, mugituko da, ilaran, zutabean. Eta zuriak ere, bai? Dorre zuria ere. Adibidez, zutabean, eta ilaran, bai? Oso boteretsua da, horrezagatik 5 puntu balio du dorreak. Oso ondo.
Eta falta, bueno, noski, garrantzitsuena, bai, erregina eta erregea. Nortzu dira, gurutzen darama da erregea, noski, banan mugitzen da, bai, ez da oso azkarra, poliki, zu bezalako, Rogelia? Bai, hori da, no? Antzekoa, dortoka gizan erregea, dortoka gizan, eta errege beltza ere, dortoka gizan. Poliki, urratz bat, besterik ez. Baina erregina berriz oso boteretsua da, bai? Eta erregina, kasu honetan ez dago erregina beltza, baina erregina zuria, zutabean mugi dezake, noski, ilaran ere, noski, eta diagonalean, alfila bezala. Orduan oso boteretsua da, eta horrexagatik 9 puntu balio du, erreginak. Eta, orain, ikasiko duzue mugimendu bereziak, bai? Ikasiko dituzue bi mugimendu berezi. Koronazioa eta erroke. Koronazioa zer den? Nortzu koronatzen dute, peoiak, bai? Peoiak besterik ez. Eta ikusezazue, mesedez, peoi zuri bakarra, bai? Peoi zuria. Peoi zuria oso aurreratuta dago. Eta azken laukira helduko balitz, noski, zer eskalzakezue? Eskalzakezue erregina bat, dorre bat, alfila, zaldia, bai? Orokorrean zer eskatuko dugu? Zer pentsatzen duzu? Eskatuko dugu erregina oso boteretsua delako, bai? Normalean eskatuko dugu erregina bat, bai? Koronatzeko. Eskatuko dugu erregina bat. Baina eskadezakezue, adibidez, zalditxo bat, zergatik ez? Eta orain, beste mugimendu berezi bat ikasiko duzue. Da erroke famatua, bai? Baina beste partida bat hasiko gara. Orduan, partida berri bat, mesedez, prest. Hasieran ez gaude prest erroke egiteko, bai? Piezak, bere lekutan, piezak atxilotuta daude, bai? Gordeta daude, orduan. Irten ondoren, prest egongo da partida erroke egiteko. Momentuz, jolastuko dugu. Erregeko peoia bi, beste peoia bi, zaldia, nola mugitzen da zaldia, esan dugu lehen, elegizan, oso ondo, jauzi egin, beste zaldia, jauzi egin dezake, noski, eta orain adibidez, erabiliko dugu alfila, alfil zuria, nola mugitzen da alfila, diagonalean, adibidez, lauki honetan geratuko da, oso ondo, eta orain, beste alfila, adibidez, apalai, alfil urratz bat, kasu honetan, oso ondo. Eta erroke egiteko, orain dago prest zuria, bai, erregea eta dorrea libre daude, ez dago inor, hartuko dugu erregea, bi urratz eta dorre alderantziz. Hau da erroke. Hau da erroke laburra. Erroke motza, bai? Oso ondo. Erroke, hau da. Erregea hartu, bi urratz eta dorre alderantziz. Orain, beltzaren kasuan, posiblea da erroke egitea? Zer pentsatzen duzu, Rogelia? Ez dago prest. Zaldia, etxean jarraitzen du eta, etxean geratu da, baina zaldia erabili ondoren, orain beltza badago prest, bai? Badago prest erroke egiteko. Hartuko dugu erregea, bi urratz eta dorre alderantziz. Hau deitzen da erroke. Baina ez da erroke bakarra, bai? Hau da erroke motza. Baina beste mota bat dago. Eta saiatuko gara egiten. Erroke luzea egingo dugu. Baina momentuz, erabiliko dugu piezak, zaldia. Zaldia, hemen, adibidez, alfila, alfil beltza. Diagonalean, adibidez, hemen, alfila hemen, erregina,
eta peoia, bai? Peoia hasieran urrats bat edo bi paus, nahi badu, Oso ondo. Orain, beltzaren txanda da. Eta beltza, orain badago prest erroke luzea egiteko. Bai, badago prest. Gogora ezazue, hartu behar duzu erregea. Erroke luzean ere, bi urrats, eta gero dorre alderantziz. Erregea hartu, bi urrats, eta dorre alderantziz. Orduan, hartuko dugu erregea, hau da erroke, bai? Hau da erroke luzea. Zergatik da luzea? Dorrea bidaia luzeago egiten duelako, horrezagatik deitzen da erroke luzea. Orduan, gogora ezazue mutilak eta neskak. Bi erroke mota daude. Erroke laburra, errege hartu, bi urrats eta dorre alderantziz, eta erroke luzea. Errege hartu, bi urrats eta dorre alderantziz, bai? Eta zergatik erabiltzen dugu, zertarako da erroke? Erregea babesteko. Erregea babesteko erabiltzen da erroke, bai? Eta oso profesionala da. Benetako sake partida bat jolasteko, helduak bezala oso profesionala da erroke, bai? Gaurko klasean gogoratu dugu oinarrizko mugimenduak, piezen balorea, eta horrez gain ikasi duzue koronazioa eta errokea, Oso interesgarria izan alda gaurko klasea? Espero dut baietz. Garaiz ikusiko gara, esan agur Rogelia Dortokari, bai? Agur!